Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan idorpean eginen dugu saioa, kanpoko ikuiluetan, baina beti ere idorpean euria gogoz ari duelakoz, eta lehenbiziko atalean Intiaren atala izanen dugu, eta gurekin Jon Lizartza teknikaria izanen da, eta bera kontatuko dugu zertan aritzen den lanean. Ondotik Amaiur aldera joan, eta Miel Jose Aristiak, esneko behiekin aritzen den abeltzainak, esneko behien sektorearen balorazio bat eginen digu, eta azkenik saioari amaiera emateko Arizkun aldera joan, eta bertan Laurentxek pixka bat bildotzen sektorea nola dagoen ere kontatuko digu, eta baita ere nola ez, Aragizko behien sektorea, Behorren eta Zaldikeoen sektorea, eta azkenean badakizue, sektore honetatik jende asko bizi da, eta jende guzti honek kontsumitzaileen zuen beharra du. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan, Intiaren atala dugu, eta gurekin Jon Lizartza, bera nekazain ingenieria, eta Intiako langilea, teknikaria, talaxe da ez dione, azkenean gaztea zaitugu, eta garrantzitsua da ez sektorean jende gaztea sartzea, eta baita ere noski teknikoen aldetikan. Pixka bat jendeari gogoratuko dugu Intiaren barruan badire atal desberdinak. Bai. Eta talde ezberdina horietan, azkenean asko da esperimentatzea, ez ikustea ze beharrak diren eta proba desberdinak egin, eta esaten aldugu zure ardura edo zure lana batipat hortik alde hortatik dijoala, ez? Bai. Intiak gehien bat nekazaritzari dagokionez ziten du alde batetik asistentzia teknika deitzen dena eta bertzeletik esperimentazioan, eta ni aitzen naizena gehien bat, aitzen naiz bigarren hortan esperimentazioan aitzen naiz gehien bat. Bai. Eta esperimentazio hori egiteko edo hortan aritzeko, azkenean bulego bat noski behar dela, pixka bat datuak eta altxatzeko tala, baina esperimentatzeko finkak deitzen direnak ere beharrezkoak dira, ez? Bai. Intian badire, Nafarroan zehar finka bat baino gehiago, hegoaldean gehien bat dire zerealak eta baratzutako gauzek eta gero iparraldean gehien bat dire nekazaritzan inguruen. Bai. Ni zehazki eitzen naiz bi finketan, bat Horreagan, hor batugu esnetako behiak ekologikoan, eta gero bertzia da Arremendian, hor batugu Aragiteko ardiek, raza nabarra, eta konbinetzen dugu eriteko patatakin ere bai. Ja. Orduan hiru zutabe garrantzitsu horietan aitzen zarazuk, ez? Bai, hortan. Ekologikoan esneko behietan, Ardi arrasan nabarra aragizkoak, konbentzionalian, eta gero patata. Eriteko patata. Bai. Hiru zutabe horietan, pixka bat, zuen helburua zein izaten da? Zer esperimentatu nahi izaten duzue? Gehien bat aitzen gara helburua da sektorian ikusten dugun problematikei horren inguruen erantzunek biletzia. Nola baitere soluzion bat biletzea, testatzea ja balio duen edo ez duen balio, eta hortako gaude gauzek probatzeko. Bai, eta alde batetik dago zuen esperimentazioa, eta beste aldetik dago nekazaritza edo abeltzaintza profesionala esaten aldugu hortaz bizi direnak, ez? Bai. Orduan alde batetik esperimentazioa eta bestea bizi reala esaten aldugu, ez? Bai, hola da. Bai, eta zuen pixo bat tarteko erdian zaudete, ez? Bai, guk beti ere, intentugu gure probak, baina beti ere azkenean intentu gure bai guk batzen dugun sistema gaten gara testatzen eta alik eta efizienteen iten. Azkenean kontuak eratratzen dugu, hau initzen alda, baina trabarra dira bai rentable, eta orden atratzen dela ikerten dugu, eta ez dela atratzen ere bai erran biharra da. Bai, realistak zarete orduan, eta esneko behien sektorean, ekologikoan, odakigu ekologikoak orokorki garrantzi edo indar handi hartzen ari duela, alor desberdinetan,
Esneko behietan adibide garbia dugu gure eskualde honetan jauregia esnekiak, ez? Bai. Azkarate familiak erabakizuen ja ondela urte kuadrilla buru belarri hortan sartzea, eta zuek ere hartu eman izanen duzu, ez, jauregiakoekin? Bai, hoiekin bai, solasten dugu haunitz, iten dugu asistentzia teknika egiten diogu, eta bai, konpartitzen dugu hoiekin. Izen behar da realista ere bai horrekin, Nafarroan horiek dire bakarrak egiten dutenak, ekologikon daudenak, esnetako behietan. Bai, eta zuen finka Horreagan esan duzu esneko behiena, lekutan dago, hemendikan bada distantzi pixka bat. Mapan ez dago urrun, baino kurbetan bai. Bai, eta bueno, ezagite esneko behien ekologikoen kasuan zein da pixo bat hildoa edo zer esperimentatzen izarete momentuan edo zeinek du garrantzi gehien? Bueno, oraintxe hasi gara, orai dela 2 urte arte bagintuen ardiek, latxak, eta orai hasi gara bide hortan. Mentan gaude eta oinoi gara erteko moduen aterrizetzen. Bai. Bueno, hasieran baginen idea iteko adibidez erditzeak eta primavera aldean, udaberri aldean konzentratzea, esnien produkzioa gateko lurren produkzionakin lotute, neguen gertu, baina, klaro, gero ere bai merkatuek eskatzen datzu esnea ez bakarrik uden, neguen ere bai nahi du. Ordean, bueno, azkenean luzetu behar dugu ere bai esne produkzioa, ginen dugu norabaiteko konzentrazioa, baina ez erabat. Bertzaletik gai gara probatzen hasi ginen egunean 2 aldiz leizten, eta orai behiak hasi zirela produkzioa jausten, dia salparta intzinet gana dela, erragin, bueno, probatu behar dugu orai egunean behin deizten, aber noraraino jausten diren, aber esnien kalidadiak zer egiten duen, eta, bueno, holako gauz puntualak, baina gero ere bai, urteak aintzinek ganala, gain gara erten, kontuak atratzen dire hola, edo ez dira atratzen, eta holako gauzek. Hitzak dion bezala ez, aski ongi esperimentatu, ikusi eta ikasi, eta, bueno, azkenean sektoreentzat hoberena bilatzeko. Ardi erraza Navarroaren kasuan, gure eskualde hauetan, latxa da esnetako ardia, raza hori haragizkoa gehiago, hor ezakitze ze bilatzen da edo ze esperimentatzen da. Bueno, orai gehien bat iten nahi garena da, saiatzen gara hartaldia hobetzen, eta hortako behiretzen dugune da, ez bakarrik prolifizidadia, baizik behiretzen dugu ardiek bildotxoiek azteko duen kapazidadia. Izaten aldu, 3 edo 4 bildotx, baina gero ez badu esnek, ez duzu deusiten ez. Iten dugune da, behiretu ardi bakotxak nola azten duen bildotxak, zenbat egunetan azten duen, zenbat kilotan atratzen diren, eta horren arabera gaten gara ardiek elegitzen. Eta horretzen ikusten dugu urtetik urtera, nola gaten den hartaldia mejoratzen. Hoi, esperientzi luzera bezala. Gero, partzialki, ere bai tarteka egiten dugu esperientzi motxak. Adibidez, inginuen ensaio bat fitoterapiakin adibidez. Bildotxik izaten duzten parasito batzuk, eta horien kontra, konparatu ginoen tratamendu hoi, koksidoestatikoen kontra, eta deusekin, adibidez, eta ja nola moldatzen diren bildotxak modu betez edo bertzeakin. Bai, bauzue lana, orduan, eta ezagit, eta patataren kasuan patata berez fama handia duna Arabako patata, zuen kasuan ezagit, Nafarroako patatarekin ari zarete edo zer lantzen duzu patataren inguruan? Bueno, hori da Pirineoko goz partikular bat, hori da eriteko patata produzitzeko arras zonalde ona da, han baduen klimangatik. Nego notza honditen duelakoz eta izurritzek ere gaizki pasten dutelakoz. Eta ardiek hortugu konbenzionali, baina patatak egiten dugu ekologikoan. Azkenean hori merkatuko aukera bat da, zu norbaitek nahi balimatu patatak ekologikoan produzitu, beharra du hazi erosi ekologikoa. Orden horrek momentu hauetan aukera ona da ekoizleen dako. Orden horrega itzen gara ensaiatzen eriteko patata ekologikoan nola hain. Han ja badire nekazari egiten dutenak, baina beti badire gauzek konpontzeko. Ekologikoan azkenean ezin duzu ibili herbizidak eta plagizidak eta
bertzen gototen bezala, orden beharrea asmatu nolain, eta hortan gaude. Egia esan hemen patata badakigu ez nolako borroka izaten den hemen, egiten delikan patata, gero gaitza desberdinei aurre egiteko, plagai aurre egiteko, eta etorkizunerako eta momentu ere lan interesgarria, ez? Bai. Orduan zuen egoitzak aipatu dituzu, zuen finka esperimentalak nun dituzue, zure kasuan bulegoak eta Iruñaldean izaten duzue, tokatzen zaizue bulegoan gehi gotea, ara joatea, ustiategi ikuilu desberdinetara joatea, eguneroko martxa nola antolatzen duzue? Nire kasuen, gotenez gehien bat, Atarrabian dugun ofizienetan, baina, astero muitu barri zuten naiz, pare bat aldiz edo Horreagara edo Erremendiara, muitzen naiz pasten, Eta proiektuen kasuan, esperimentuen kasuan, beti ere saiatzen zarete epe bat izaten, ez? Aurtengo urtia bukatzeko, badugu helburu bezala edo izaten dire epe luzera, eta, askotan denborarekin ezin daiteke jakin noiz bukatuko den. Urtero egiten dugu planifikazio bat, urte hasieran markatzen dugu, aurten egin behar dugu, hau eta hau. Eta, batzuten bai dire urte baten barnean iteko ensaioak, eta bertze batzuten dire, hiru urtetan iteko, edo lau, edo 10. Eta sektoreak jarraitzeko, etorkizuna izateko jendea behar da ez, eta horretarako jende gaztea nola ikusten duzu zuek teknikaria zaretenak, albeituruak, ikuioetatik ibiltzen zaretenak, jendeari da gaztea sartzen, Nafarro mailan, ari dire ustiategi berriak sortzen edo direnak jende gazteak hartzen, ze ikuspegi duzu? Ez duz deus berrik erran behar. Gauz ez dago sobera optimista arteko moduen. Azkenean sektore hau ez da sektoreko moduena edo erakargarriena gauza unitzen gatik, eta, horren erantzune, horrek duen. Hori da. Zorionez, teknologia aldetik anatu da ez, lana iteko lana ez da lotua, tresneria eta aurreratu da. Baina, haunitz gauz ez daude ez nekazarien, oien esku. Igual da, oberena baldin batzara ere, gauzatzuk ez daude zure esku eta... Eta gero, garrantzitsuna kontuak ez, azkenean ikusten modu gastuak zenbateraino izaten diren da diru sarrerak. Kontuak eta zenbat lan den azkenean. Lan orduak eta dena, dedikazioa. Lan orduak eta dena, klaro. Ongi jone, fitxatu zaitugu, badugu beste aurpegin ezagun bat Intiaren barruan. Eskerrik asko lehenbiziko azalpen hauek emateagatik, toma kontakto bat izateagatik pixko bat zu konkretuki egiten duzu lanarekin edo finka horietan egiten du lanarekin, eta aurrerago ere izango du elkarren berri. Eskerrik asko. Eskerrik, arte, jo. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Araneara etorri gara, Amaiurrera, eta gurekin Miguel Jose Aristia dugu. Hola, Miguel Jose, bentxe gode negu giron, idorpen baina hotzari du. Eta, pixka bat ez, azken aldia zurekin solastu ginela, hilabeteak agudo pasatzen dire, uztaila bukaera zen. Orduan, balorazio bat egin zen egunez, pixka bat bazkak eta nola joan ziren, belar bilketa. Eta horrean, urtea bukatzea arden hontan, pixka bat orduan atzematen zen, ez? Poliki pentsua pixko garestitzen hasia zela, eta orain urte bukaera honetan, ez zaudete gora bate honean, ez? Alaxe da, ez? Orduan aipetu ginen, goitirontza zuela joera pentsuek eta lehen elikaiak, eta ondarunteat gehiago indu goratu, eta badiru dinez urtarretik aitzinet ez bakarre lehen gaiak gainerako puske haunitzere garztiko da, ez? Nahi dut, elektrizitateak edo gasoiak eta denakoiek badirudinez goitik gain dire, eta nik uste bastante neurri altuan gain diren, ez? Pixket egoera dugun orai momentuen nahiko larri gara, ez? Denak garestitzio eman duena, guri esnean pixket indute goratu, 2 zentimo inguruan, baina alare heldu zaiku doaien velozidadia martxan daienan garestitziak istanteko gauzek arronestu jartzen dire, eta batez ere balin duzu inberriak eta hola ez dute behintzat ikusten helduen urtea asmentak ez, eta igual urte osoare nahiko uste zailtasun bizkorrak intorko dela. Hala ere,
uda berri uda part horretan bazka desentataduna eta bazka kalitatezkoa, alde hortatik bintzatez, diru irtera gutxixo ere, ez? Bai, alerta izan du, bai, ez, bazka bilketa eta bilduzu gehiago, ez? Baina alare biltzen dugune beti eskaz da, baina alare horrek ez digu hauniz murriztu, karri dugunek kanpotik nahiz eta gutio ekarri, erosi, garestitzea handi izan da, batez ere transporte inguruen eta izan da igotze gorra, eta, bertze gure kasuen harto goxu hau, dultzi hau, eta ezten du Frantziatik eta hor badago orain demanda eskaera handia dago biomasa egiteko, ez? Eta horrek ere bai garestia zidu asko harto goxua, ez? Eta baitere pastude gauze bera nola hartoa pikorra irine goiti doien, handik abeltzainek nahi izan dute idortu pikorroi eta prezio gehiateatzeko, ez? Horben gure kasuen enzilatzeko kartzen duen harto osoi, bai erau garestitu de bastante, ez? Eta erran duzu bezala estion, gasoilain eta ekartzi horrek kostatzen den denoi, aurten ekarritu gunek garestitu de haunitz, garestitu de. Bai, ezakit non izango zen irtenbidea, non ongo zen pixka bat, oreka bat behiatzeko, garbi dago, diru irtera garestitzen badire ez, erosten dena garesti baldin badago, saltzen dena ez, ondorioz proportzioan garestitu barko zen ere ez, pixka bat orekatzeko. Bai, zuri gorputzeko senak alertzen datzu ez, gauz bet goratzen nahi badin beda, nik kostok ere baditu, karo, nik argie indarren, gasoilan eta elikagainan ja garestitzen mazait, nola tratzen aldut esne litro hori, nola tratzen aldut prezio behian. Lehen justu balminen nola ezinezkoa iten zaitzu, behar lukena, izango zen, bizializatea horrekin, ez, bere prezio doaimetean, ez, izan zela izango zena beharrezkoa o beharko eginena. Gaur egun mugitu edo distribuidorak eta historiak dire eta hor manatzen dute mugitzen dute dena, ez, mugitzen duzten kopuretan, hor jokatzen dute eta, behintzat ez dakit hola den ez den hola, momentuen guri kontzen dagute behiti hortan eta ez dakit, hortekin badirudinez, alare lortzen dute nahiko elikaia, esnea, gure kontuan, gure kasuan, eta hortaz balietzen dire ez. Gaur egun dena garestitzen nahi dire, eta pentsatzen dut langilek ere guti o espadireia eskatzen hasi, laiztara hasiko eskatzen behar dutela jornal gorapaga, berza ezin eskola dutelako bizitzea, ez, hori hola da. Bai. Azkenean, bukaerako produktu salmenta horretan, salmenta hori esnearen prezio litroko garestituko balitz, badakigu konsumitzaile gero ordendu behar dula, eta konsumitzaile ere zegoeratan dagoen, baina garestituko balitz bukaerako produktu hori, hor badaia diru poltsa bat, abeltzainari, edo bai industriak behar duen garestitze hori, edo dendari, ordaintzeko, ez pixko bat pastela banatzeko, ez? Ala behar lukena, behintzaten nik ala pentsatu nahi dut garestitze horrek behar lukela kontuten hartu abeltzaina patu ardiona eta gostatzen zena elaborazio hori, ez? Guri aiatu zaigune, antzematen diune elaborazio egin goratu, gure produktua ez. Nik momentu nahi dute pixket goiti-goiti hemen daukatena ikusten dutena, ez? Bai pixket mandagutela, bai gaiko gindu goratu, bizentimu, baina alarek gelditzen dago, xur gelditzen zaiko, zeren garestitzen nahi dire, errantzun bezala lehen elikagaiak, eta ez bertzek, edozein tailerra, kontuak eta horiek asko datu dira, eta gainera egun ez dagolakoz estokian ez dago puskarik, eta horrek eramaten duena, puskat eskatu eta horiek aleta garestia izatea, orden ez dakit erranduzune, behar lukela bolsa horrek denendako aliatu, baina guri behintzat ez dugu nabaritzen, ez dugu nabaritzen horiek hori aliatzen zaikune gehiago. Zuen kasuan, Kaiku kooperatibako kide zarete, Kaiku kooperatiba bat dugu, eta Kaiku ere konstiente da zein den egoera, ez? Azkenean baserritarrez, abeltzainez osaturiko kooperatiba dugu, eta realitate hori ezin dute hurbilagotik ikusi, ez? Azkenean zue gabe edo esneko behieri gabe zen existituko, ez? Kooperatiba edo zen esne salmentarik izango konsumitzaientzat,
Eta, ezakit, hori konstiente izanen dire, ez? Bai, pentsatzen du bai ez, hor kontu manatu bizten dena, ongi erran duzun bezala, ez palime dute esne sektoreko abeltzainik, esnik ez dute lortu, orduan. Ez du sentidoek kaiku gere, esne edo esne iten duen produktatzu saldo industria torre gotea, ez, orduan. Kontuten izango dutela, bere zailtasunak egin dute, erratu duen bezala, hor dago inderra handi iten dutena distribuidorak, kasunten Mercadona dugu erosle indartsuna, azkarrena, eramaten denera, arek jartzen datzu prezioa, ez? Arek mugatzen datzu balioa, ez? Zure lanen balioa, azkenean. Kasu honetan, ezagit, ustiategi ikuilua handiak izatea, edo ertainak edo badu zerikusia zertan, edo azkenean behi bakoitza jaten duen beste kostatzen da behi hori aurrera ateratzea eta esnea jeiztea, eta zuroa iguala da, nentzat ez? Bueno, bai erran daike, behiak berdin jaten dutela, eta behi kopurukin, eta, kosteko izan diela, baina kontua ere bai, handiz, makin batek, trator batek lan egiten aldizule, zut alimentu zamar behi, o egiten aldizkitzu 15 behien lan ere bai. Orduan, 15 behi alimentu zu tratori edo makin hori bakizu aixako patu behar duzule. Horrek ez du erran makina handioko behar duzule, edo nabia handioko behar duzule, baina ez dakit hori, nik ez ziurtatuko 5 behiekin eta 100 behiekin mugak edo gelditzen dena gauz bera dena. Ez nuke ziurtatzen alko, zeren bai 1 buruekin baduzu kostea hauniz gehiagoa dire, baina amortizazioen edo inbertsioen kasu horietan 5 behiekin baino bere burue baino aixexago atratzen alduzu, ez? Horren ez dakit hor non izin zen, balantza ez dakit non izin zen, ez dut seurtatzen non izin zen. Gaia zaldatuaz, pixka bat, orain dela bolada bat ere aspaldi txetorri ginen, ikustera jeizteko robotak batu zenutela, ezagik zenbat denbora pasatu den ordundik eta ze balorazio egiten duzu pixka bat, lehengo ohiko jeizte sistematik, robotakin jeiztera. Bai, orai, ja badugu 14 beti hilebete, 13-14 hilebete, jarri ginela, eta bai orai sumetzen dela, ezberdine da, lana badu, baina guk orden gure pausu eman ginen, zeren bazkide bat erretiru hartzen zuen, eta nola gelditzen ginen biden, behar ginen nola baitere errestu edo aizetasun pixka dilatu. Eta guk opzion bai hartatu ginen, arron kontengar orai orduan erranuen pixke gostatzen gule esnea goratzen, orai esnean goratzen dire. Aberiak behiak berak orain asko zela saioa daude, bizi modu aizela saio dute, aize berairerat ibiltzen dire, lehen igual estres puntue sortzen zen sala deiztekorat eta hola, alderdeotek, behiak eta zendan ikusten dut hobeki. Guk horrek lana badu, bertze lan modu bet, ez da fisikoa, baina bai behar duzune, erren behar duzu, behar duzu burue, bakizu pantalla bat, ordenadoriakin, eta bertze lan niteko modu da, behar duzune kontuan bertze batzuk. Baina guri baiten dagule, ematen dagu, ez da nola erran, ahondiz kanpolanetako bere, flexibilitate ematen dagu, tenorian hasi beharrean, uzten dago pixket artea, gaur, marko igual pixke eixo, zen heldu da denbora kanbioa, edo horrek ematen dago tarteoi, mandagu makinoen ematen du tarteoi, horiek aprotxatzeko agian momentu horiek gehiago, ez? Eta bertzaizek, gurein egierran arron konten gara, haidire behiak eta jarri dira arrasongi, gero eta hobek edire sartzen, eta berriek sartzen direna da, zen aixa idin jartzen, da esageratu, ez berdine da, ez berdine. Horrek ez du erraten, ez duzule lan egin behar. Bertze, agian modu laniteko ezberdintxago da, baina behar duzu egon, gainan egon behar duzu. Litro kopurua orduan orokorki handitu da, ez? Robotakin zaudetenetik? Bai, hoxe da. Handitu da eta errandatzutenengatik, zeren behiak daude, asko zela saio daude, guk lehen gaten dituen goiz atxetan gaten diztea, eta orai behiak gaten da bera nahi duelaik. Egun betez igual gain da 2 aldiz, urrengo igual gain da 3 aldiz. Behien lasaitasun horrek, eragine badu, litro gehiateatzea, ez? Bertzaiz ere bada, egie, 2 deitzalditan duzulek, behiak hauniz ez nahi duelaik, behin betetzen zaelaik errapia, horrek
ezin baitu gehiago esne produzitu, esne gehiago egin, orden haitzen da pixket galtzen du ere bai esnea. Gaten zaio, eskapatzen zaio, isurietu. Kasu enten ez da izeten olako. Zeren, berak ikusten duelaik dagoela errapea edo daukela bete samarra daukelaik, gaten da bere buruz. Hortan ikustek, esnean goratzea izan den gehiena behiak lasaiago daudelakoz. Genetikoki hobekuntzak izaten dire, zuen kasuan ez dakit hobekuntza morfologikoki errapeak diren bezala ongi daude robotentzat, edo ari zaretaia behi berria sartzen dena, behi gaztea, itzitzera doana, morfologikoki bilatzen beste ezaugarri batzuk, edo? Bai, morfologikoki idea benpin beti izan dugulek, hartu gire igual robotetara hamar du, hortik hasten za pentsatzen, zeren, karo, zuk morfologiko edo aldaketoi sumetzeko ez duzu sumetzen ama batetik ume batera. Igual ganitzaizko igual bi generazion edo izeten aldera urrengo haren umiare bai, baina haigera solasten aldaketoi izeteko xuxen arron korrektu edo robotako behar duena ematen du horrek bai mamar duzu 2 urte, 3 urte, igual 4 urte ganen da hor jarri hor dukongi. Guk orai, badire batzuk oso ongi daudenak, espezial daudenak robotain dago, eta bertzatzuk ez hain ongi, gostatzen zela, zeren ez du orai arte begiratu robotai. Orai bai aigera zen hortan, zeren behar da landu robotako eta behar du beren denbora. Zeren zu pentsatu aratxe bat sortu eta esnea maten orduko maten zaizkioari 2 urte behar ditu. Eta ez da generazio batetik, ama batetik, umera gene horiek denak aldatzen. Igual behar ditzen dugu 2 generazioan. Orden horrek, prozesu horrek baru, nik errangoike 4-5 urte gutxienez gaindela behintzat robotaineko izetia behialde bat egokie. Robota eta behi kopurua horrek hori ongi duzue, malgutasuna baduzue margen bat hori indikan behi gehiago sartzeko edo nola zabiltzate? Bai, gu horai egunte 15 hola inguruan egaizten, 15 sartzen duzu gehiago, ez? Guk gure esplotazio hau ez dugu hortara bideratu, ez? Gu bideratu dugu nola bide gelditzen garen, behialdea pixke gutxitzerat, ez? Eta gutxitzen baduzu, robotak ere aisagoa dire, lasaiagoa dire, eta inkluso behiak berak ere lasaia horiek puntu edo lasaitasun eta agian esne pixke esore ematen aldi izan duzuko, ez? Zuk robota batean kontzea 55, 320 edo kontzi 325 badago aldea. Zeren, 325 deitzen dugu, deitzi zentugu. Robota batean 325 barkatu. Baina ez du gelditzen dire, zenbait aldez behi betzu gostatzen zaie ez du denbora aski igual ematen behi horren nahi duen bezain behar gateko dizterat. Aldiz, 55 bat batzen baduzu, bai orden baduela behiak aize tarte gehiago badu, eta orden lortzen duzule behialdia deiztea hobeki. Bai, eta bukatzen joateko, pixka bat ezakit, lehen gaien garestitze horrekin, zuen haziendan behiak bazkatzeko orduan razio horretan aldaketarekin duzue, edo jarritu zuek iruditzen zaizuen razio egoki horrekin, prezioa behitu gabe. Bai, gure kasuan hori izan da, ez, biltzen dugu bazkatzuk, hortan beti launtzen duzu, eta hortan beti aigera hortan, saiatzen zena bazka ahalik eta kalidate hoberena, horrek egiten zu kalidadea maksimo haundie lortzen baduzu bazken medioz, pensua berak eskatzen du exigentzi guti, horren prezioak pixket merkexoa izaten da. Gure kasuan ez dugu deus aldaketikin horrekin segitu dugu, eta ez dugu biletu bertze pensuaren ordezkoik, ez? Gu pensua, jasaten nahi gara, igoera, eta hortan noraino irauten aldugun, dugu momentuen jasaten dugu, aigera jasaten no, ez? Biharko egunean izango den biletzeriko biletu harko duen bertze elikagai modu bet, ez dut baztertzen alez, baina oai momentuen segitzen du horrekin eta igoera jasatzen nahi gara. Ongi Miguel Jose, ikusten dugu zuen martxa, zuen lana ongi egiten duzuela, badire faktore asko zuen esku ez daudenak, eta espero duguna helduen urteari begira, benduan sartua gaude,
gauzak pixka bat zuzentzea, azkenean behar duen prezio esneak izatea, eta garrantzitsuena, kontuak ateratzea, zuek bezala, sektoretik bizi zareten guztiak, sektorean jarritzeko. Eskerrik asko eta ongi segi. Bale, mil esker. Azken atal honetan, Arizkunera etorri gara eta hementxe gaude Laurentxekin, badakizue bera hazienda saltzailea dela. Eta Laurentx, hementxe, abenduan, Gabonak begira instanten iritsiko dira horiek ere, eta Gabonak beti ere lotura handia izaten du bildotxarekin, ez? Zu horri biltzen zara ez, urte kuadriako esperientzia baduzu, bildotxak biltzen dola eta dagoeneko hasi zara ez, bildotxak biltzen. Bai, bildotx biltzen egara aspaldizkoan, ude guztien ez da gelditu, ez da unitz beti izan, baina beti tir atza izan da. Eta orai, ari gara frankopoliki, eta aurten gainera bildotxan prezioa badauke ongi, eta nahi dute gaina, momentuen benpi nahi dute, noiz arte ez dakit, baina momentuen nahi dute. Bai, pixka bat nola izaten da, bildotxa gehiagoia pilatuko dire pixka bat Gabonak direlako, ziztantin, nola izaten antolaketa? Horai herri ingurunten atatzen da frankopoliki, gero bajatzen da pixket, gu general biltzen dugu lanbeta erran nahi barkatu hiendia astelenean, o astirtea, depende nola eskatzen dakuten, eta jendeak hartzen duenet, o marbara bile, gaten gara bile, o, hola eitzen gara. Jendeak badaki ez, betiko martxa azkenean. Bai, jendea deitzen dut, errate duzu, zenbat duzun, apuntetzen dugu, gehonek atratzen dugu giek, ez dugu inorek ibili behar ez paperik atratzen, eta jauz, gehonek egiten dugu dena, momentuz bentu. Albiste hona bintzat, prezioaren, ez, pixko bat, garestitu direla bintzat bildotxe. Prezioa, bai, gande urtea baino, azkar kario da, azkar, bai. Zein da arrazoia do pixko bat? Arrazoina, nahi duriko bildotxa hondik izena balio du sosa fuerte, eta merino eta dena goiek aidiek izentzen sartzen, orden hori dena falta dio egiten kentzeko. Eta gero, hau martxatzen du ratxaka, jende eman dio orai bildotxa jateatik eta igual konsumitzen dara gehiago. Bildotxarekin bakarrik ez ere biltzen, Laurentx, eta hazienda desberdinarekin aritzen zara ere, eta gure atzekaldean ikusten ditu ez, aretze kuadria ere ezagit. Bai, ogorai bildu egitugu saltzeko, merkatuetara erogateko, ondoko unetan gehitugu, merkature helduen asti hortan urrengoan ero. Eta gero behorkiek ere orai sosa fuerte balio du, behi zaharra ere mugitu de pixket, aratzek izan ere urrutsek eta baliote orai sos pixket egona diek jaetzutela, baina eskatzen dute jendeak, bai. Aragizko sektoreak ematen du orduan pixoat goratzen ari dela pixoat. Bai, iduridu pixket, orai behar ere da, dena goratu dire, argi goratu de, gasoila goratu de, pensue goratu die, dena goratu de, eta orduan behar dena. Oino igual azinta ez da aski goratu, behar duke gehien, baina beti zerbait inda, bai. Zuek tratanteak zaretena, pixoat bazter guztietatik ibiltzen zarete, ez? Azkenean bada jendea baserritan, etxeetan, hazienda, bakanka, baduna eta kendu nahi duna, eta badakitez zuekin kontaktatu ezkero, salida bat emanen diozuela, ez? Bai, gu hortako gaude, etxetan ibiltzeko eta deitzen duen egan, tatzen ditut, konpontzen balime da, aitzinet. Behorren edo zaldikon kasuan da, horiek prezioa desente sektorea ongi dagoela, ez prezioz? Sektorea arrontongi, zaldikotan, hau, dire prezio batzuk egin guzi ez dienak, guzi behar noiz arte aguantatzen den horrek ere, baina momentuen benpin ongi dago, arrontongi. Salida bat tipa nora betiko lekuetara edo? Betiko lekuetara, Valentzia eta gero, Valentzia eta hemen Navarran beran izentzen dira unitz, eta gero Italiako eta hemen berian izentzen dira Iruñen berian eta denetek, bai. Urtea bukatzeko zuen kasuan ez dira albiste txarrak, nahiz eta deno jakinez nola lehen gaia guztia nola garestitu diren, baina kasu honetan bintzat prezioa bedirudi pixkat garestitzen ari dela, balore bat hartzen ari duela, osea albistea intxarrak ez ditugu. Ez, gainak atentzale prezioa mugitu dilek etxetara nekazari ere kontento dago, errain dut, badu animo pixket. Bai, behar du ere, gauze etzagon bat raungi, baina hori du momentuen. Bai, esneko behien kasua ez, adibidez, orain txetorri gara
satareneatik ere, eta horien kasuan bai da zailago, ez azkenean. Bai, esneak ez du balio. Litro urbete balio du esne litro ate baino gehiago. Eta ez da berdin postamena berdinek, Bai, hori da. Momentuen hola da, eta... Bai. Osongi, espero dugu bildotzen denboraldi ongi joatea, nahiz eta urte osoan bildu, orain golpe fuerte egiten dugu Gabonari begira, eta hartzaileak eta, animatu ez, behintzat nozbait, prezio politan aterako dituzte, eta konsumitzaileak aski gustora janen ditugu bertako kalitatezko bildotxak. Eskerrik asko, ongi segi. Venga. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.